Haupa gaizo, urrengo bidean limita batziko dugu, lehenengo urratsa dakizunez beti izango da, limita infinitora doanez, isak agertzen diren lekuetan infinitoak ordezkatu, kasunetan daukagu infinito karratura, erro karratu jarriko dugu, erro karratu, infinito karratura dakigu infinito dela, minus infinito, eta hemen minus infinito errotik kanposta ordezkatu dugulako hor. Lehenengo arazotxoa, baina oso erraz ikusten dena, esaten dizuet, hau izatez indeterminazio bat da, hemen daukaguna barruan, delako isak erratu geniza, baina hain erreza denez ebastea eta horreko bideoetan, arrun bestetan landu dugunez, isak erratu eta isa horrelakoetan egin behar dena da, begiratu infinito bakoitzaren ordena. Zer da ordena? Isak daukan berretzaia. Kasunetan infinitonen ordena zer bat da? Pi. Infinitonen ordena, bat. Beraz, zein izango da infinitorik handiena? Hau, ez da? Beraz, hau handiagoa denez, esan dezakegu gaientzen den infinitoa hori dela, positiboa. Beraz daukagu, erro infinito minus infinito. Baina gu dakigu erro infinito, berdin zaigu zein den hemen agertzen den zenbakia, kasunetan erro karratua, hori beti izango dela infinito. Beraz daukagu, infinito minus infinito. Eta hemen bai daukagula, gehiago interesatzen zaigun indeterminazioa. Zergatik, ez delako horren agerikoa eta horren erresa ebasteko. Beraz, ariketa hau baita ere da infinito minus infinito bezalako indeterminazioa basteko ariketa bat. Joango gara ikusten. Orain, gure lehenengo infinitoa da erro karratu barruan dagoena, eta gure bigarren infinitua da hor daukaguna. Azkenan egin bar duguna da ordena konparatzea beti bezala. Errezena izango da, honen infinitonen ordena ikustea. Zein da bere berretzaia, goratu berretzaiarik agertzen ez denean, bat dela bere berretzaia, ezta? Orduan daukagu bigarren infinitua bat ordenekoa dela. Hemen, begiratu behar dugu, berretzailerik handiena. Beti geratuko gara orden altuagoko infinituarekin, ezta? Eta gainera esan dugunez, hau nagusitzen dela honekiko, horregatik hain zuzen ere, karratua, orduan geratzen gara, bere ordenarekin karratua dela, baina kontuz, erro karratu bat daukagu. Eta gogoratu, erro karratuak eta erroak eta berretzaileen propietateak horrela eritzen direla. Ni baldin badaukat zerbait ber m eta errokizunean baldin badaukat n, benetan ari gara berretzen m zati n bezalako batean. Nik kasu honetan m bi izango zen eta n baita ere bi hemen errokarratu bat delako zer ez baldin bada dirazten. Beraz zenbat izango da isa honen berretzaia? Bi zati bi. Bi zati bi. Beraz, infinitonen ordena izango da bi zati bi. Ez ahaztu hori mesedez. Orduan daukagu, bi zati bi badakigu dela bat. Beraz, heldu gara gustatzen ez egun egoera batera eta gehien bat galdetuko dizueten egoeratara, zeinetan infinituak orden berdinekoak diren. Eta, batzutan, orden berdinekoak izan da ere, ni baldin baukat isakarratu, keniro isakarratu, hoietan oso erraza daritza. Baina kasu honetan daukagu infinitoa direla orden berdinekoak, eta hoietako infinito bat daukagu sartuta kutsatxo batean delak erro bat, beraz ezin dugu kanporatera nahi genuken bezala, eta horrelakoetan badakigu daukagula horrelako jarraitzeko irizpide batzuk. Eta irizpide horiek beti izango dira, lehenik eta behin gogoratzea zein den adierazpen baten konjokatua, kasu honetan a gehi beren konjokatua dela a-ken b, edo a-ken beren konjokatua dela a gehi b, eta egin behar duguna da gure adierazpen matematikoa biderkatu konjokatuarekin eta zatitu konjokatuarekin. Eta hain zuzen ere, esan duguna biderkatzearena konjokatuarekin eta zatitzearena da hemen egin duguna. Joango gara saltzen pausuz egin dugun. Lehenik eta behin. Esatea, hau da gure a-ken b, beraz biderkatu behar dugu bere konjokatuarekin dela a gehi b. Lehenik eta behin identifikatzea zein den a eta zein den b. Hau da gure a, hau da gure b. Bere konjokatua da a gehi b. Hau da a eta hau da b. Gogoratu, biderkatzen baldin badugu zerbaitekin, zatitu behar dugula gauza berdinarekin, hemengo adierazpena eta adierazpen hau guztiz berdina izateko. Funtzio bat biderkatzen baldin bauzue, funtzioa berdin jarraitzen du izaten. Gogoratu, hori beti da trukoa, biderkatu gauza batekin, eta zatitu gauza berarekin funtzioa ez aldatzeko. Orduan, behin hau eginda, beti gogoratu behar duzuena, kasu hauetan da urrengo ideia. Hau da identitate nabarmen bat, konjokatua beti erabiltzen dugu azkenean honetarako. Ni biderkatzen baldin badu zerbait bere konjokatuarekin, a gehi b bider konjokatuarekin, a-ken b edo a-ken b a gehi berekin beti heldu naiteke a-karratu ken b karratu batera. Eta ni a edo b baldin badira errokarratuak, karratura egiterakoan errokarratu horiek apurtuko ditugu. Hori da funtzean dagoen ideia. Beraz, egin duguna hemen da, hau bider hau, a-ken b bider a gehi b da a karratu ken b karratu. Esan dugunez, a da erro osoa, beraz,
A karratu, eta hemen B kasunetan ez dauka errorik, baina bueno, berdin zaigu, azkenan hau apurtzen dugu eta hau karratura joango zaigu, eta ez daukagu inogoko problemarik, ken B karratu. Vale? Hau da hemen daukaguna, A karratu, ken B karratu. Eta B-an, ezer ez geneukanez jarraitzen dugu izaten, konjokatua. Isa karratu, ken isa, gehi isa, problemarik gabe. Orain, hau karratura egiterakoan, erro karratu apurtu egiten dugu, eta hemen ez daukagu erro karraturik, beraz, isa karratura joaten da. Erro karratuaren barruan geneukana zen isa karratu, ken isa, ken isa karratu. Vale, orain, gertatzen dena da, isa karratu joan egiten dela isa karraturekin, eta geratzen zaigu minus isa bakarrik. Aurreko bideoan baita ere, komentatzen dut oso antzeko den ariketa bat ebatzi dugulako. Ideia beti da, ni hemen orden berdineko infinito bat ditut, ez dakit zelan konparatu haien artean, orduan egiten dudana da, biderkatu eta zatitu konjokatuarekin, adierazpen matematikoa pizkat moldatzeko eta heltzeko beste leku batera zeinetan limitea egitea errezagoa izango den. Kasu honetan ona heldu gara. Limite hau egiten dugu. Sartzen diogu hemen infinitoa. Egingo dugu azkar eta ondo ikusteko, bale? Ari naiz limite hori egiten, bale? Goian daukagu minus infinito, ezta? Eta bean daukagu erro karratu. Infinito karraturak en infinito. Infinito minus infinito. Gehi infinito. Joango gara, hemen konparatzen ditugu ordenak, hemen ordena da bi eta hemen bat, badakigu hau denez handiagoa ez da. Orduan, benetan, hau zelan geratuko zen, minus infinito zati erro infinito gehi infinito. Hori da, minus infinito zati infinito gehi infinito, hau da, infinito. Daukagu, minus infinito zati infinito bezarako indeterminazioa. Eta horrelakoetan egin bar duguna da, begiratu bar dugu goian daukagun orden altuagoko infinitoa eta behan daukagun orden altuen daukan infinitoa. Eta horiekin bakarrik geratu egingo gara. Behiratzen, fijatzen baldin bagara, hemen daukagu infinito bakarra eta bere ordena da batekoa, ezta? Horrekin geratuko gara. Horrek esan nahi du, hemengo infinitoa orden batekoa dela. Eta hemen, fijatzen baldin bagara, infinito honen ordena da bi zati bi, bat. Honena da bat zati bi. Txikiagoa da, beraz, momentuz orden altuena daukana da, honek bat daukala. Hau bat zati bi, ezago interesatzen. Eta honena da, bat. Fijatzen baldin bagara, orden altuen daukan infinitua da, bat. Eta geratu bargara, bai, honekin, eta bai, honekin baita ere. Eta hori da hain zuzen egin dudana hemen. Fijatzen baldin bazarete, hemen egin dudana da, geratu naiz, orden altuen daukan infinituarekin, kasu honetan bat, eta hemen ahaztu dut orden txikiagoa daukan infinitua eta geratu naiz honekin eta honekin. Eta erro karratu, isa karratu egiterakoan hau joaten da honekin, beraz, isa geratzen zait, minus isa, zati isa gehi isa da, minus isa, zati bi isa joan egiten dira eta geratzen zait, minus bat zati bi. Bueno, biratzen baldin mazue, erraz geratuko zaizue. Ikusten duguna limite honekin da, aritu garela aurreko bideoan bezala, konjokatuarekin, pizkat, txukuntzeko gure adierazpena eta heltzeko beste leku batera, igual aurreko bidean zuzenean heltzen ginen limitera eta honetan heltzen gara beste indeterminazio batera. Baina indeterminazioa ebastea asko zerrezagoa da infinito minus infinito baino, eta orduan, pizkat gogoratzen orden altuako infinituekin zelan aritzen ginen, eta bakarri geratu bar garela orden altuen daukan infinituekin, jarraitzen dugu pizkat lantzen eta heltzen gara limite honetara.